Guretzat ohore bat da, Europako Udalen Kontseiluak gu aukeratu izana proiektu honen buru izateko. Alde batetik, Bilboko hiria aukeratu egin du itsasargi hiria izateko, eta gero bestetik Eudel behatoki honen euskal xedea izateko. Momentu egoki baten sortu da proiektu hau, ekimen aitzindari bat da demokrazia babestu ahal izateko. Momentu hauetan, tokiko ordezkariak oso arduratuta gaude, ikusten dugulako gero eta zailtasun handiagoak daudela gizartea orokorrean politikan sartzeko, eta bereziki gazteak politikan aritzeko. Hori dela eta, uste dugu behatoki honetan egingo dugun lana, aukera bat izango dela gazteria politikara erakartzeko, eta hori aprobetxatu egin behar dugu. Gure etorkizuna gazteak dira, beraz, haien lidergoa behar dugu gure gizartea aurrera ateratzeko. Lidergo fresko bat, gertutasun fresko bat. Eta beraz, proiektu honetan sinestu egiten dugu eta gure bultzada izango du dudarik gabe. Eta bestetik, guretzat ere, udalerri guztiek urteetan zehar egindako ibilbidearen aintzatespena suposatzen dau gu proiektu honetan buru bezala aritu ahal izatea.